Ondoren planteatuko dizkizuegunak aurren artean euskararen erabilera sustatzeko iniziatiba batzuk dira. Baina horiek garatu ahal izateko ezinbesteko izango da guraso euskaldunek parte hartzea eta zuen hizkuntza ohiturak aldatzea eta guraso erdaldunen atxikimendua ere izatea. Beraz, lortu nahiko genukena da eskolorduz kanpo, aurren inguruan, patioan edo jolastokian edo parkean elkartzen zaretenian, ekintza batzuk programatzea, planifikatzea, helburu honekin. Eta da, aurren erabilera handitzea, aurrek euskaraz gozatzea, beraien arteko harremanak euskaraz izan daitezen lortzea, eta giro euskaldun bat sortzea. Hau lortzeko hitzein egin behar da. Gaian mai gaineratera behar da, eta gelan edo eskolan erabaki behar da, euskarazko gune eta une batzuk sortu nahi dituzuela euskaren erabilera sustatzeko. Eta ondoren uste dut oso garrantzitsua dela hezkuntza komunitate osoa jakinaren gainean jartzea. Ahalik eta guraso gehienek parte har dezaten. Bai euskaldunak eta bai erdaldunak. Bai euskaraz egiteko ohitura dutenak eta bai euskaraz egiteko ohitura ez dutenak. Zer nolako ekintzataz ari gara? Bida, nik adibide batzuk jarriko dizkizuet, baina seguru zuei hobeak bururatzen zaizkizuela. Esate baterako, planifikatu liteke, astean behin, parkean, jolastokian, aurren aurrean, ipui irakurketa batzuk antolatzea, edo ipui kontalari gisa aritzea. Gurasoak, Eta orduan, zuen artean, hori egin dezaketen batzuk euskaraz egitea eta hori antolatzea. Eta hor baldintzak izango lirateke, ipuiak irakurtzea, ipuien antolaketa horretan euskaraz aritzea, eta guraso erdaldunak ere bertan egotea. Haiei itzulpenak aurretik eskainiz, eta beraiek ere horrela jarraitu dezakete kontaketa, eta hitz eta esaldi oinarrizko batzuk ikas ditzakete. Ipui kontaketa izan liteke edo abesti saio bat. Gurasoren batek gitarra jotzen baldin badu edo beste instrumenturen bat oso ongi, baina izan liteke a capella edo izan litezke pantailak erabiliz. Kasu honetan, aurren gustokoak izan litezken abestiak bildu litezke, letrak pasa guraso guztiei, bai euskaldunei, bai erdaldunei, eta kasu honetan ere, erdaldunei, agian itzulpenak eman dakizkieke, ikas ditzaten eta gero gainera, denok ikasi eta etxean ere kantatu. Baina kasu honetan, esaten genuen bezala, importantea ere, bai antolaketan eta bai ekintza garatzen den bitartean, guraso euskaldun guztiok konpromiso hartzea euskaraz egiteko. Eta aurrekin eta aurren aurrean euskaraz egiteko. Beste bat izan liteke jolasak antolatzea. Aurren gustokoak diren jolasak. Euskaraz baldin badaude oso ongi, eta ez badaude materiala edo terminologia euskaratzea izango litzateke kontua. Jolasak izan litezke era guztietakoak, izan litezke altxor bilaketa bat antolatu liteke. Hor bai komeniko litzateke, pistak lortzeko egin behar diren ariketak ahal dela ahozkoak izatea. Hau da, hizkuntza lantzeko baliagarriak izatea. Edo zerbait kontatzea, edo txiste bat kontatzea, edo abestea, eta bar, eta bar. Edo erabilitezke ere mai jokoak, mai jolasak, eta bestelako jolas didaktikoak. Horietan ere komeni izatea galdera erantzunezkoak, edo aurrek gutxienez euskaraz egiteko premiado aukera izango dutenak. Beste aukera bat. Horrelako formulak eta buruz ikastea, gero sokasaltuan ibiltzeko edo zozketak egiteko. Horrelako formulak ikasita gainera, gero erabil daitezke etxean eta beste jolasetan. Eta beste 11 idea badituzu ere era.eus. Webgunean hor dituzue jolasak, dituzue abestiak, dituzue aplikazioak, aukera asko dituzue. Azken batean, helburua zein izango litzateke? Helburua litzateke, une eta gune batzuk izendatzea eta planifikatuta eramatea, nun guraso guztiak konprometitzen diren, batetik guraso euskaldunak euskaraz egitea beraien artean eta aurren aurrean, eta guraso erdaldunak ere konprometitzen diren parte hartzera eta alduten neurrian ere hor euskarazko oinarrizko hitzak esaldiak erabiltzea eta beraien aldeko jarrera hori adieraztera. Hori lortzen baldin badugu, transmititzen ari gatzaizkie aurrei, gurasoak implikatuta daudela beraien ikasketa eta erabileraren hobekuntza prozesuetan. Hori oso motivazio indartsua da. Hori da, hori bezain simplea, baina hori bezain garrantzitsua. Horrek eskatzen du, hori antolatzea, sistematizatzea eta guraso guztien eta ahal dela hezkuntza komunitatearen implikazioa.
Gero, hortik aurrera egin litezke bestelako iniziatiba batzuk gehiago lotzen direnak gurasoekin. Adibidez, guraso erdaldunei begira, edo euskara gutxi dakiten gurasoei begira, oinarrizko elkarrizketa batzuk sortu litezke. Hau da, astean behin, eramatea, zerrenda batzuk oinarrizko hitzekin edo oinarrizko esaldiekin, eta handik aurrera zuek ere, guraso euskaldunok, guraso erdaldunengana zuzentzen zaretenean, hitz horiek beti euskaraz erabiltzea. Eta astez aste hori zabaltzen baldin badugu, beste giro bat sortuko da, eta aurrek ere ikusiko dute denak oso inplikatuta zaudetela euskararen berreskuratze prozesuan. Pauso bat aurrera emanik, bikote linguistikoak osatu litezke. Hau da, guraso bat edo bi, euskaraz dakizuenak, eta gero euskaraz ez dakiten beste guraso batzuk, eta ordu nolabaiteko ikasketa hori gehiago sistematizatu, eta astean behin, ordu betean elkartu talde txikiagoetan. Gehiago ere egin liteke, eta da, euskaraz ulertzen dutenak eta oinarrizko elkarrizketaren bat eman dezaketenak, baina hitz egiteko ohiturarik ez daukatenekin, mintza lagunak bezalako taldetxoak sortzea, bikoteak sortzea, bikote edo hirukote laukoteak, astean behin edo bitan, elkartu, aurrak jolasean ari direnean edo eskolatik atera baino lehen, euskara praktikatzeko. Beste aukera bada, praktikarako familiak sortzea. Hau, hainbat ikastetxetan egin izan du da. Eta da, aur batzuk inglesek estea kanpora doazen bezala, familien arteko trukeak egitea, eta izan liteke egun bat, arratsalde bat, edo asteburu bat. Eta da, azken batean, euskara etxean ez duten aurroiei, familia euskaldunetan praktikatzeko aukera ematea, eta batez ere da, aurroiek sentitzea familia batzuetan euskara ohiko hizkuntza dela, eta hori bizitzea. Eta horrek, uste dut, ikuspegiak ere aldatzen dituela. Iniziatiba guzti hauek aurrera eramaten baldin baditugu, gertatuko da, euskara gehiago entzuko dela. Eta hor batzuetan sortzen da jontxo, eta guraso erdaldunekin nola jokatu. Uste dut hor, gaur egun teknologiaren laguntza ere badugula. Eta erabili ditzakegula, hainbat bide. Esate baterako, guraso bileretan, askotan erabili izan dira, Telegram bidezko itzulpen kanalak eta itzulpen taldeak, ez? Eta hor, uste dut oso emaitza honak eman dituztela. Beste sistema izaten da, xuxurlariena. Alegia, euskaraz dakizuen guraso batzuk, euskaraz dakitenei kontatzen hastea. Gehiagin molestatu gabe, zer ari den gertatzen, 100% ezingo zai esan, baina gutxienez aria jarraitu ahal izango dute. Eta gero da, bestalde ere, guraso erdaldunei materialak aurretik ematea, ezagutu ditzaten, edo gure gailuetan ditugun itzulpen sistemak eta erabiltzea. Eta gero, erdaldunen kasuan ere, aipatu izan diegu, eta gainera berei zuzenduruko bideo bat beren beregia egin dugu, bereiek ere beren aldekotasuna azaltzeko, bihotz goxo moduko txapa bat edo identifikagarri bat erabili daitekela, ez? Horiek dira Euskaraldian erabili ziren identifikagarri batzuk, batez ere Nafarroan, eta ohiko bi roletatik aparte, hau bizi eta Belarri Press roletatik aparte, txapa horiekin adierazten zuten erdaldun horiek, ondo ikusten zutela ariketa hori aurrera ematea, beraiek babesten zutela ariketa, eta beraiekiko harremanetan ere, oinarrizko hitz horiek ere, euskaraz erabili zitezkeela, ez? Gogoan izan behar dugu, hori bai, eta guztet nabarmentzekoa dela, hizkuntza ohitura aldaketak ez direla gauetik goizera lortzen. Hau ez da, sprint bat. Hau, maratoi bat dela ere, esan genezake. Beraz, pazientzia behar dugu, baina hori bai. Behar dugu, konstantzia. Eta orduan horrelako iniziatibak sistematizatzen baldin badira, segurazki lortuko dugu, gure hezkuntza komunitatean, euskararen erabilera handitzea, hizkuntzarekiko aldekotasuna handitzea, eta esango nuke hezkuntza komunitate barruko harremanak ere hobetzea. Dena prezio beren. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.